Kaixo, ni Alaiz deitzen naiz eta bigarren batxilergoa ikasten ari naiz Arantza ikastolan. Lehenengo gustoko gaten izatea oso esperientzia hori izan dela. Asko gizurra moteu, baina asko disfrutau. Izan dira akademikoki nire bizitzako bi urte honenak, batxi bat eta behi. Hainbat arrazoen gaitxiko entxezango ditut. Esan beharra haukat, ikastolara sartu nintzenetik oso babestuta sentiu naizela momentu guztian, baina batez be batxilergoan. Eta ez bakarrik akademikoki baitza, pertsonalki baitza. Talde txikixe izatiak lagundu dozku gertutasun hori ukitzen irakasliak ingeixau, batez be, irakaslia egual ez dugu lerten ezeo zeba esplikau, oztakik gurekin egon, izan geixau gutako bat, izan baino, eta ez da izan, estraño bat, izan da geixau gutako bat, geixau lagundu, geixau esplikau, klaro, azarretu gala irakasliak, igual, eskizema lan bialtzozku, baina azkenian ondo konpontzea, ze eta ukazu gertutasun hori ikastolan, eta holako gauzak, azkenean ikustot horrek lagundu itzen dela, ondo eramatera bi kursuak. Nire kasuan urrengo urtean unibertsitatera noia, eta gisa esaten botzuet oso galduta neuan batxilergora sartu nintzenian. Baina orientatzailea daukagunez, erabaki garrantzitsu honek hartzera lagundu zoztan eta asko lagundu zoztan egisa esaten botzuet. Alarma egoera honen gaitxik garen ez etxian klasiak emoten, nik jarraitzu indou klasiak emoten hori oso importantea. Guri ostegun batian, klase presentzialak amaitzen zirela esan zozkuen, eta astelenian jada klaseak ia normaltasun guztiz ematen ari ginen. Beste ikastola batutan adibidez, ez da jarraitzu egunerokotasun horrekin gu bai. Eta horrek be albideratzen dozkuna da, selektibidadera ondo jutia. Gaina asko falta da, klasia prestatzeko hori dana, eta hori be, importantia, ez? Azkenean urte hau da, gure bizitzako urteik importantienetariko akademikoki. Así que, nik gomendatuko nean batxi ikastolan itxia. Nik batxilergo zientifiko-teknologiko Arantza ikastolan inbiadot, naiz eta humanistikoa eta zientifiko-biologikoa begon, eta inbiot Arantza ikastolan alde batetik ikastolan euskeraz ikastiaz gain gire euskalduna dagolako, eta aparte, uste dotelako edo pentsatzen jat ikusi dotenez, irakasliekin bastante gertuko harremana dagola, eta uste horrek ikasketak aurrera eramateko orduan eta asko laguntzen da bela. Eta horren adibide da goin adibidez, koronavirusan honekin zailtasunak dauzken ikasliei eta zera lagundu dutzen etxera ordenagailu eramanez. Hola, ni Jone naiz, Arantza ikastolako ikaslia, eta aurten de batxela laugarren maila bukatzut, eta daukat intentzioa irailean batxilergoa itxeko eta ikastolan jarraitzeko. Eta kide berri bat zeuko unian ongi etorri xa eman jau eskuak zabalik, eta batxilergoa buruz oso ondindozte berba beti, así que espero animatzea.